Babes emozionalerako ekipoak. Lanean, NBAak erabiltzen ditugu arrisku fisikoetatik babesteko. Eta estresaren, antsietatearen, jasarpenaren edo beldurraren aurrean, NB emozionalak ere baditugu. Adibidez, estresa kudeatzeko prestakuntza, inpaktu emozionaletatik edo tentsio egoeretatik babesteko. Mindfulness edo erlaxazio teknikak zarata mental eta emozionala murrizteko. Laneko zeregin eta helburu argiak ere ezar daitezke. Ambiguotasunak edo gainkargek eragindako buruko nekea saihesteko. Gainera, deskonexiorako eta etenaldi aktiboetarako espazioak sortu ditzazkegu. Giro toxikoak edo gehiagizko esposizioa iragazteko. Azkenik, gogoratu laguntza psikologikoa edo entzute aktiboa erabiltzea presioaren edo gatazken aurrean harresi bat sortzeko.